Partaidetza aztergai, nahi, ahal eta jakin solasaldi zikloaren barruan gaurko honetan Miramar Jauregian ahal parte hartu nahi eta zineren inguruko gaia jorratu dugu. Horretarako hainbat espazio, hainbat ponentzia, hainbat parte hartze izan ditugu. Hala nola hasi gara, ibilbideago izan hasi dugu, 4 herritarrekin, 5 ziren hasiera batetan, baino bat ez da sartu parte hartzera, hori ja nahiko esanguratsua da. Eta 4 herritarrek partaidetza nahiko urruti ikusten dutenak, beraiek dauzkaten zailtasunak, ezintasunak, plazaratu dituztenak, eta horrek nolabait ere irudi bat eman digu hasierako kontestu bat ikusteko zein diren benetan partaidetzan inguruan dauden zailtasunak. Partaidetza ez da gauza erraza, Gipuzkoan edo gauden pertsona guztiontzako. Hori izan da hasiera batetako kontestua, eta ondoren beste hurrengo ponentzia batetan egin izan duguna izan da Gipuzkoan dauzkagun partaidetza esperientziak ezagutu. Diagnostiko bat egin. Diagnostiko horretan Aldundiak berak diruz laguntzen dituen prozesuen inguruko ezagutza jaso dugu, eta era berean baita ere gure lurraldean nagusi diren aholkularitzek beraien urteroko lanetan egiten duten ibilbidea. Zein nolako prozesu, zein metodologia, zein lan egiteko eta aurkeztu dizkigute. Behin hori esan da, sortu da taldekako eztabaida prozesu bat, eta orduan hor agertu dira nagusiki zein izango diren hori, zein diren nolabait ere dauzkagun zailtasunak, zailtasun horien aurrean ze aukera sortzen zaizkigun, eta gero horiek egi bihurtu ahal izateko zein diren eman beharreko urratsak. Eta zentzu horretan, gaur etorri garen 50 pertsonak elkarrekin lanketa bat egin dugu. Arratsaldean berriz, arratsaldeko saio izan da ja praktikoagoa, baina esperientzia konkretu batzuetan, eredu konkretu batzuetan. Ez da ulertu behar eredu bakar bezala, baizik eta eredu batzuetan. Eredu asko daude eta eredu inguruko prozesu deliberatiboen inguruan hitz egin dugu. Europa mailan dauden esperientziak ezagutu ditugu, Irenek emandako ponentzia baten bidez, eta bertan agertu dira, egiten diren gauza horiek dauzkaten gauza onak eta gauza txarrak. Eta jendeak ere bereak egin ditu, hausnartu ditu, eta batzuentzako onak direla, besteentzako txarrak dira. Eta gero, guzti horrekin aterrizatu dugu azken hilabete hauetan Gipuzkoan lurraldean izan diren 2 prozesuekin. Hain zuzen ere, herritarren 2 batzar eta batzar horietan sortu diren esperientzia batzuk. Non, herritarri parte hartzeagatik pagatu egin zaie. Hortik aurrea sortu da debatea. Pagatu egin behar da, inzentibok eman behar dira, konpentsazioa, eta aitortzanekoa da. Zer da bat eta bestea. Horren inguruan lanketa bat egin dugu. Olako jardunaldik oso interesgarri zaizkit, orain arteko prozesuetakoa partekatzeko ez da, bai akademia aldetik, eragile sozial, herritar, politikari eta teknikoan aldetik. Orduan ezagutza horiek partekatu eta bakoitzan egoera eta zailtasunak zein dian ezagutaraztea eta denon artean partekatzen ditzait olako saioan interesgarrina. Eta horrekin gatzen naiz, ze garrantzitsua da norbean zailtasunak erakutsi, baina bestianak bai ulertu eta hola danon artean norbeare alduntzia. Galdera pila bat daramatzat, baina bai uste dute orain buelta batzuk eman behar dizkiogula instituzioetatik nola egin guztioni bidea, ez? Parte hartu nahi duen horrek parte hartu aldezan, instituzioi zer dagokie, ze oinarrizko beharra ze behar dituen, ze eszenatoki planteatu behar dituen, ze prozesu bideratu behar dituen, hori bermatu ahal izateko. Uste dute kasu honetan ardura parte hartu nahi duen horrek parte hartu aldezan, ardura hori instituzioari dagokiola. Eta pixkat fokua hor jarriko nuke instituzioan.